Sagardo egunai hasiera emateko. Hanbeste lan itzen da, itzen jarraitu gautenak. Batetik Zumarte eta bestetik Ziortza izango ja. Eta hilo daitezela, oholtza gainea Zumartetikan, Aitor Bautista, eta Ziortzatikan, Eider Goikotxea. Txalo bero bat! Mesedez. Bai Zumartek eta bai Ziortza 40 urte bete dituzte eta hemen dazkau ordezkarik nun hasiera emango jen 42. Usurbilko Sagardo Unai. Atea goia bizkat, hau ez da tenis partidua. Prestatzaute, irikitzeko, lehen Sagardo botella. Ez jarri nervioso, baina dana zui behira gaude. Teknika jauna? Zerrikazko Zurbi. Eta gora Usurbilgo Sagardo eguna. Txalo bero, Aitor Bautista, Zumartetik, eta Eider Goikotxea, Ziortzatik. Txalo bero, 40 urte dituzte, eta beste bero. Gozatu egunaz,